Gauzak, venga, bat, bi eta hiru. Haizean dabil pirinparan, zuhaitzak ogen biztalak Oso ondo. Venga, a ver, nola da. udazkenean zuhaitzari, elurraren udaberriro eguzkiari, etorri eta joan, jaio eta hil, gure munduan ibilbide irakagarri. Egunak beltz eta ikatza zuri, odola berde, gorrua gorri, ezurra ezur, ezurra egi, ezurra hasi zairi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, kategoria gorioa urazta gaztainan, nire Oso ondo.